Aupa, eneko, prest, aizkolaiak, frontalari baita ere, abitza behar dutan. Vale, hacer la rotación. Irune, arraiaga zenean, gauza horre esote gote. Baina ikusiko dugu, gukera, lehenak duziko lanerzuek nola igote. Gogoratu, hauek aizkoan bukatzen dutenean, eneko zanarekin, zintzilik ikusten egur horri, orte bat eman behar dira. Senuai. Ereak eta arrila aitak aurreo dauzkatzen lanak. Eta itxasok eta Xabierrek ere bai. Irune, arrila gaztia eta doa eta. Ereak eta arrila aitak bukatu dutela da. Aizkoran, ereak eta arrila aitak, erako atrasko eta arrila aita usugilarrak, 10 minutu eta 15 segundu. Bigarren, Irune, Elgorreakoa eta arrila gazteak, semeak, 10 minutu eta 7 segundu. Eta hirugarren pilotia, Itxaso. Arezokoa eta Xabier Torrontzorok 12 minutu 14 segundu. Hoi behar izan dute denbora. Eneko kontutan eduki hor epaia hasten duen puntu hortan sartu behar ditula bere zutik gainean ibiltzeko egurra. Ikusten dute, honek gaia horrein ematen du.
hirugarren bere olo izantzeko eta jailen epaia aldatzen duenean ikusiko dugu bere zaintasuna gazi dago alderdi horretik eta gantila sartu diola baina orain bezala Hortxeneko Norbertaka Oso ondo, txaloak txalo, entzituta Bigarren kortea eta azkena gelditzen da egin gauta garbi gelditu da nera